Kaixo, gaur ikusiko duguna da inikan azken notak, hau da, kurtso bukaeran nola jarri behar ditugu. Bueno, hemen alde batetik egon gara ikasturte osoa kompetentziaka ebaluatzen eta aukera bi ditugu. Pentsatu, ebaluazio jarraia egiten dugula. Orduan, lehenengo ebaluazio ebaluatu dugu, gero bigarrena, eta beti, azken ebaluatu duguna, izango litzake, balio duena. Eta hirugarrengoan, hirugarrena ebaluatu dugu. Bueno, egin beharko dugu, hirugarren hau izango da, gero pasa beharko duguna azkenotara, arruntera. Hemen kontu zibili behar dugu gauza batekin. Kompetentzia ezberdinak ebaluatu baditugu, ebaluazio ezberdinetan, kontuan izan, azkenekoan, hirugarrenan edo erdina izango dena arruntean, ikasgaiko kompetentzia guztiak egon behar direla. Hemen batez badugu landu hirugarrengoan, baino lehenengoan bai, hau ekarri beharko dugula azkenera. Kontuan eduki, bukaeran kompetentzia guztiak egon behar direla ebaluatuta. Bueno, beste aukera bat ere badago. Zuzenean, hirugarren ebaluazioa ebaluatu beharrean, zuzenean arruntean sartu. Jarraia egiten badugu, hau izango da balio duena. Eta pasako gara bigarrenetik arrunta ebaluatzera. Azken batean, hori da balioko duena, azkenekoak, jarraia egiten dugulako. Beste aukera bada bataz bestekoa egitea. 3 ebaluazio egin ditugu, kompetentzia ezberdinak baloratu ditugu agian, eta egingo duguna da guztien bataz bestekoa arrunta egiteko. Eta hori inikan konfiguratu daiteke. Bueno, oazen ikustera. Demagun, hirugarren ebaluazioa baloratu dugu, kompetentziak baloratu ditugu, eta hemen daukagu gure kompetentzia bilduma. Bueno, joaten naiz, orain bukaerakoa denez, arruntera joango naiz, hemen egin behartuko dut. Hasi, lehenengo importatu partzialak, importatuko ditut, eta hemen daukagu kompetentzien bataz bestekoa. Emango diot honi, eta hemen aukera ezberdina dauzkat. Jarraia nahi badut, bakarrik hau importatuko dut. Nahi badut bataz bestekoa, 3 importatuko ditut. Posible da ere, ebaluazio bakoitzari pisu ezberdina ematea. Hemen klikatzen badut, honi eman diezaioket, azkenekoari, adibidez, 3 aldiz gehiago. Baloratu dezaket. Ebaluazio bakoitza modu ezberdinean. Importatu emango diot, eta lanean hasten da. Bukatu du, baino begira ze atera zaidan. Kompetentzia batzuk ez ditut, edo ikasleen bati ez diote ezer jarri, eta kompetentzia espezifikoetan beti jarri behar dugu 0,05-etik 3. Ezin dugu utzi 0 edo utzik. Orduan begiratu beharko nuke, zein ebaluazio ezberdinetan, zein kompetentzia utzik utzi dudan, eta gutxienez jarri beharko diot 0,05. Bestela, errorea ematen du. Ok, emango diot, itxiko dut, eta ekarri dizkit. Bueno, hemen daukat, esan diziodan bezala errepasatu beharko nituzke utzik utzi ditudanak, baina ondo eukiezkero, klikatuko dut hemen, eta esan behar diot, hau dela azken nota. Bukaerako nota bihurtu. Bihurtzen dut bukaerako nota, eta pasako ditut azken notara. Ze hezkuntza sailak eskatzen digu, guk 3 arte baloratzen dugu, baina hezkuntza sailak ongi, oso ongi jartzea derrigortzen gaitu. Bueno, gezitxo honi emango diot, eta pasako dira azken notara.
Ikusten duzue, ja notak pasa direla eta hau izango da aktetan joango dena. Hezkuntza sailak eskatzen digun bezalaxe. Badaude kasu berezi batzuk ez ditugunak ebaluatzen. Kasu horietan ja sistemak, ikusten duzu hemen ikurtxo hau, esaten digu hau salbuetsita dagoela. Orduan, honi jarri beharko genioke salbuetsia. Bestela, ezin da utxik egon. Sistemak esango digu. Adibidez, ez aurkeztua ezin dugu jarri DBH-en, batxilergoan bai. Kalifikatu gabeak ere, DBH-en ezin ditu jarri printzipioz. Orain kasuak dauzkagu, eusileko kasuak, eta hoiei bai jarri daitek. Salbuetsia bai, eta konbalidatua ere, kasu berezietan. Baina, esan dudan bezala, sistemak esango digu kasu horiek zein diren. Eta horrela ja, egina daukagu gure azken ebaluazioa. Bueno, hurrengo arte.